Europako Batasunak debekatu egin du nahi ez diren arrainak barkutik itsasora botatzea. Datorren urteko urtarriletik aurrera porturatu egin beharko dira arrain txikiak ere, baina ezingo dira saldu pertsonen kontsumorako. Horrela, Bruselak neurtu egin nahi du zenbat arrain gazte hiltzen dituzten bereizketarik gabeko arrantzaren erruz. Lege berriarekin dirua galduko duela aurreikusita arrasteko arrantza sektoreak ikerketa bat jarri du martxan Azti-Tecnaliaren laguntzarekin. Mendez izeneko proiektuak sare selektiboa sortzea du helburu arrain gazteak ontziratu aurretik itsaspean bertan bazartzeko. Hain zuzen ere, arrastea ez da bat ere sistema selektiboa eta kaltea eragiten dio itsasondoko ekosistemari. Txalupak itsasondoan arrastaka eramaten du kono formako sare bat eta parean gertatzen zaion guztia harrapatzen du. Batez ere legatzetan, zapotan, perlitatan eta oilarretan ibiltzen dira. Aztik proposatu du sarearen atzeko aldean arrain guztia batzen den tokian gailu batzuk jartzea, txikienek ies egin dezaten. Sare begi karratuak jarritari dira probatzen, adibidez, arrain txikiak errezago atera daitezke rombo formako sare klasikoan baino. Edonola ere, oraindik esplorazio fasean daude eta hainbat sistema probatzen dabiltza.